Legebiltzarkidea, kaixo guardion ongi etorri. Zer moduz, hotza ez da, heldu da, azkenean. Ordua zan, negua iristeko, eta iritsi da. Pizkatxo bat irauten duen. Ez egu gustatzen, baina beharrezkoa da, negua izatea. Bero gailua pizteko arazoak izango dira batzuen artean behintzat, eta energiaren alorrean berriztagarrien kontura ere, gaur entzun dugu Arantxa Tapia, Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailburua defendatuz, proiektu publiko pribatuak. Hain zuzen, berak zioen helburua dela biztanlentzat eta baita ere enpresentzat onura bilatzea. Zer deritzozu? Onura herritarrentzat bilatu behar da, eta ez enpresentzat edo eta ez administrazio publikoarentzat. Eta zentzu horretan asko dago egiteko, ikusi dugu, ez? Beraiek bai Madrilen, bai Kongresuan eta bai Senatuan ze eredu defendatu duten. Eta, bueno, Euskal Herria Bildu lanean ari da, bai Legebiltzarrean, beste eredu bat bultzatu nahian, baita herrietan ere komunitateak sortuz, eta hor bilatu behar duguna da, herritarrak pobrezia energetikoan ez erortzea, pobrezia energetikotik ateratzea, izugarrizko interdependentzia daukagu kanpotik etortzen zaigulako, energia sortzeko eta behar ditugun lehengaiak, eta zentzu horretan lan handia daukagu egiteko Euskal Herrian, eta Euskal Herri burujabe bat, eta ez, estatu izateko helburu horretan, nahiz eta jakin beti inoiz ez garela izango uneko unean independenteak, ez, bai energetikoki edo beste alor batzuetan, baina bai bultzatu eta sustatu behar ditugu beste energia eredu bat, ingurumenarekiko jasangarriagoa, gure inguruak ere kontutan eta aintzat hartuko dituena, eta gero herritarrak, nolabait, ez, herritarrak dituzten premiei erantzungo diena, eta gero zentzu horretan epe motzera ere hainbat lanketa egin izan ditugu, momentu honetan egoera zaurgarrian dauden herritarrei erantzun bat emateko, ez? Sailburuak egozten zion, ez, Euskal Herria Bilduri, esaterako Iberdrolaren aurkako, multinazionalen aurkako jarrera hori izatea, baina era berean, Statkraft enpresa norbegiarra ere multinazionala zela azpimarratzen zuen sailburuak, ezberdintasunik aldago? Guk horre ezberdintasun bat ikusi dugu, ez? Batzuek beraien irabazietan jartzen dute indarra, fokoa eta lehentasuna, eta beste batzuek ate bat irekitzen dute komunitateari onura horiek bueltatzeko, komunitatearekin lan egiteko, eta zentzu horretan guretzat hori bada jauzi bat. Eta iruditzen zaigu, ateak ireki behar zaizkiola, ez, herrian, tokian tokiko, eta hor nolabait ondo aztertu behar dela. Horrek ez du esan nahi eguneko unean beste enpresa horrekin ados egongo garenik, baina bai pentsatzen dugu proiektuak aukeratzerak orduan eta proiektuak esartzerak orduan, herritarrekin adostu behar direla, ze tokitan jarriko diren, nola jarriko diren, eta bar, eta zalantzari gabe guretzat onura sozial hori da lehentasuna eta fokoa jarri beharrekoa. Osakidetzari buruz, lehen arretako langileak berriz ere grebara deitzea aztertzen ari dira, barne inkesta bat egin dute baita ere, eta datuak nahiko esanguratsuak dira, 4 langiletatik 3 erreta daudela argitara eman du barne inkesta horrek, zeri egozten diozu gertatzen ari den? Utzikeria. Begira, ari gara lehen arretarekin 2016-tik, gogoratu 2018an jada ere lehen arretakoak mobilizatu zirela, grebak egin zituztela, egoera jasanezina da. Hitz politak entzuten dira osasun sailburuaren aldetik, baina gero realitatea ez dute aitortzen, gaur bertan Sagardui andereak adierazpen batzuk egin ditu beste komunikabideetan, eta esaten du ez dagoela murrizketarik, murrizketak ez dituzte egin, baina ez dutena egin da urteetan berdin mentzionatu eta gizarteak dituen premiei erantzuteko osasun sistema indartu, mantendu eta garaiei egokitu, ez? Eta ikusten ari gara azkenean lehen arreta, bigarren edo hirugarren edo azkenengo plano batetan geratu da, beti fokoa ospitaletan jarri dute, eta horrek ekartzen duena da azkenean herritarrek sarbidea Osakidetzara lehen arreta da, sarbidea gero eta zailagoa da, konsultak lortzea gero eta zailtasun handiagoa eta denbora gehiago itxaron behar da, eta gero hori kate bat da, lehen arreta gaizki baldin badago, gero gainera etenik gabeko arreta guneak ere erditxita, ordutegiak murriztuta,
ospitaletara, jendea ospitaletara, eta gero larrialdiak ditugu gainkargarekin, kolapsatuak, eta horrek guztiak ekartzen duena da azkenean, kronikoei jarraipena egitea gero eta kaiskarragoa da jarraipena, konsultak ere atzeratzen dira, diagnostikoak atzeratzen dira, orduan biztanleriaren osasuna okertzen da. Eta gero ja, ospitaletara iristen direnean herritarrak, egoerak okerragoak dira, eta gero hortik ere, orain askotan medioetan ikusi dugu, heriotza tasak igo egin direla, eta askotan pandemiari osten zaio, baina hemen pandemiatik haratago, benetako pandemia duguna da Osakidetzaren egoera. Eta behar duguna da lehen arreta indartzu bat. Zer gertatzen da? Lehen arretan ez dago negozioa. Lehen arreta dira politika merkeak, baina eraginkorrenak. Eta negozioa dago ospitaletan. Eta horregatik, badirudi gobernuari zaiola lehen arretan inbertitzea interesatzen, askotan goraipatzen du Urkulluk eta Sagardui berak, herritar bakoitzeko bataz beste inbertitzen dugu 2.000 euro inguru. Hori inbertitzen baldin badute, baina gero herritarrak behar duenean ez baldin badauka sarbidea, konsulta, oso kudeatzaile txarrak dira, edo beste helburu batekin ari dira kudeaketa, inbertsioaren kudeaketa hori egiten, ez? Eta gero, egoera guztionek ekartzen duena da, lehen arretak bere funtzioa behar bezala ez egitea. Zeren momentu honetan, azkenean, urgentzia arreta bat bilakatu da lehen arretarena, eta lehen arreta zentratu beharko litzateke osasunaren sustapenean, prebentzioan, herriko zerbitzu sozialekin, kirol zerbitzuekin, eragileekin lantzen, benetan osasun sustapen hori lantzeko, azkenean helburua da, jendea ez gaixotzea, eta ahalik eta herritar gutxien iristea ospitaletara, ez? Beraz, hor norabide aldaketa bat behar dugu. Eta momentu honetan, norabide aldaketa hori ezin dugu egin, lehen arretan kontratuak, azkenean mediko batez ere gazteak edo ezain gazteak, ari direlako alde batetik bestera. Beraien kupoa azkenean mediku bakoitzak ditu paziente kopuru bat, ez? Beraienak, bestarenak, gero ordezkapenak ez dira betetzen, orduan hor, behar dugu kontratu aldaketa bat, kontratu erakargarriak, egonkorrak, denboran luzeak izango direnak, azkenean medikuak ere, lehen arretakoak, beraien profesioan garatu ahal izateko, ikerketari eta formakuntzari loturikoak. Aukera aukitzeko benetan behar da bezala lan egiteko, ez da inbeste soldata kontua baizik eta da baldintza kontuak. Eta gero behar dugu berdimentzionatzea plantilla, Osakidetzakoa, ekipoan lan egitea, beraiek agendak kudeatzea, burokrazia kentzea, bestelako profil batzuk sortzea, orduan hor buelta bat eman behar zaio. Esaten digute orain fisioterapeutak sartuko dituztela, beste profil batzuk sartuko dituztela, baina dira oso, ez dakit nola esan, oso puntualak toki zehatzetan, eta ez dago benetako apostu bat lehen arreta indartzeko, Osakidetzako plantilla berdimentzionatzeko. Begira, ikusten dugu zer gertatzen den. Lehen adibidez, edo porretan, edo momentu zehatz batzuetan, salbuespenez, edo ordutegiak murrizten ziren, edo ambulategiren bat izten zen, baina orain oso ohikoa bilakatu da, gainera denboran luzatzen da, eta osasun sistema, gero eta urrutiago dago herritarrengatik. Eta behar dugu osasun sistema bat hurbila, txertatua, herrietan, auzoetan, beraz, normala, mobilizatzea, eta mobilizatu beharko gara, kasu egiten ez duten bitartean. Eta orain segurazki berriro maigainan propaganda eta publizitate hitz politekin etorreko dira azterketa bat egingo dugu, bilduko gara, baina gero hor geratzen da. Eta behar dituguna da neurriak eta premiaz behar ditugu.
Eta zergatik uste duzu ez direla hartzen? Hain proposamen argiak mahai gainean badira eta Osakidetzako langileek ere ez, mahai gainean jartzen badituzte behin eta berriro greben bitartez, protesten bitartez. Jo, galdera ona, zer begira, pandemian zehar ere gogoan dut, bueno, pandemiak ez azkenean dana azaleratu duelako, eta esan duzu, momenturik gogorrenetan, eta hori osasun sailarekin bildu ginean, orainik ere ukatzen ziguten profesional gehiagoren beharra zegoenik. Ukatzen ziguten, beraz. Egoera neurriak esartzeko lehengo onartu behar duzu, aitortu behar duzu zein den egoera, eta nire ustez hasteko hor dago lehengo gakoa, ez dute aitortzen, ez dute onartzen. Eta gero bestetik, bereien eredua, ikusten dugunez, beste bat da, ez? Publiko-pribatua, eta noski, publikoa ez baduzu indartzen, zalantzari gabe, pribatua ari zara indartzen. Eta momentu honetan ere, ikusten ari gara, inoiz baino gehiago, beraien eredua gehiago da lehen arreta baino, zentralizazioa eta ospitale handien eredua. Eta ospitale eta zentralizazioaren ereduak zekartzen du, azkenean gero masifikatzea, pilaketak, itxaronaldiak lusatzeak, eta hortik derivazioak, privatizazioak, eta azalpen bakarra bilatzen dioguna hori da, baina egia esan, beraiei galdetu beharko zaie, zergaitik ez. Medikuen esklusibotasunaren eskaria ere dago mahai gainean, azken asteotan. Hori izan daiteke irten bidetako baten zuzen ere arlo pribatuko lanarekin bideragarria ez izatea? Irten da, mahai gainean dagoen gai bat, aspalditik datorrena, 2016an EH Bilduk ere legebiltzarrera eraman zuen kontu bat da, eta orain ere itxarote zerrenden proposamen bat egin genuen Gabonetan, eta bertan plantatzen genuena zen atzaldeko txanda arruntak ezartzea, zer orain ere publikoan ere atzaldeko hainbat kasuetan edo zirurgietan edo badira hainbat kasuetan autokontzertazioak egiten direla edo eta zerbitzu buru batzuk beraien itxarote zerrendak dituztenean edo eta beraien pasienteak beraien kontsulta pribatura bideratzen dituztenak, ez? Gure ustez, ez da, neurri horrek ez du irtenbidea emango, ze gaia konplexua da eta gai asko daude, baina kontutan hartzekoa, aztertzekoa eta mahai gainean jartzekoa. Baina hemen zalantzari gabe, neurri askoren batuketa da, konplexutasuna da, eta neurri horiek bideratzen hasteko lehenik eta behin zalantzarik gabe gobernantza eredua aldatu behar da, gauzak egiteko modua aldatu behar da, eta zergatik dio, urteak daramazkigulako goitik berako gobernantza eredu batetan, daukagu Osakidetzako mahai sektoriala, hor suposatzen da, neurri guzti horiek adostu behar direla, baina ez dago negoziaziorik, informazio mahai bat bilakatu da, esietako zuzendaritzekin ere, suposatzen denean, beraiek jarritako jendea dela, ez dago gobernantza partekaturik, erabakiak goiti bera unilateralki etortzen dira, edo zerbitzu buruak, ez? Beraiekin ere ez dago inolako adostasuna. Beraz, hasteko gobernantza eredua aldatu behar da. Eta gero, neurriak esartzerakoan, hau, maila desberdinetako neurri askoren batuketa izan beharko da, plantillaren behin-behinekotasunari serioski heldu beharko zaio, Osakidetzako plantilla berdimentzionatu beharko da, belaunaldi aldaketari heldu beharko zaio, kontratazio eredua aldatu behar da, lehen arretan, lehen aipatu ditugun hainbat elementu kontutan hartu beharko dira, ospitaletan ere oso espezializazio handiko gaixotasunekin, patologiekin ere, ikusi beharko da, gure herri mailako estrategia zein izan behar da, non kokatzen ditugun, orduan gauza askoren batuketa da. Geza datuko dugu eta azken egunotako gaia ere izan delako, de Miguel auzia, nola baloratzen duzu Aiotaren erantzuna, izan ere orain arte ez, ordezkari desberdinek hitz egin dutelako gaiaren inguruan, azken abingen zupiria izan dela, nola baloratzen duzu emandako erantzun hori, neurrezkoa izan da? Niretzako ez da behar besteko erantzunik, ez dute behar besteko erantzunik eman. Nik esango nuke arropuskeriaz jokatzen jarraitu dutela, entzungor. Ez dute ikusi nahi.
eta zeren hainbat adierazpen egin dituzten hainbat deklarazio ez direlako ulertzen, esaterako Bingen superiarena, orduan badirudi ez dakit oraindik ezin izan duten digeritu edo zer, eta ez dator bat, orain dela gutxi egin dute horra azterketa bat beraien alderdi mailakoa eta nola baitor azterketa horretan esaten zen, gehiago entzun behar dutela, eta hori guztia, baina badirudi ez dutela errekonozitu nahi. Guretzat sententzia mugarri importantea izan da, urte asko pasatu direlako salaketa jarri zenetik, eta batez ere salaketa maigainan jarri zuenaren abokatuaren paperean jarrita, iruditzen zait oso urte gogorra pasa izango zituela, zeren badakigu horrelako salaketa bat maigainan jartzen duenean, herri honetako erregimenaren zutabea den eta alderdia denak nola jokatzen duen, beraz, zoriondu nahiko nuke salaketa hori eta salaketa jartzera ausartu den abokatu hori, zoriondu guzti hau aurrera ateratzeko lan egin dutenei, zeren gogoan dut, legebiltzarkidea izan zen Igor López de Munain, lehenengo legegintzaldean, EH Bildu egon zenean parlamentuan, hainbat ustelkeria kasu maigaineratzen ibili zen, lanean ibili zen, eta gero badakit lehenengo eskutik gainera zer gertatu zitzaion parlamentu lana utzi zuenean, eta hasi zenean esparru pribatuan lana bilatzen. Eta enpresetara joaten zenean, nola esaten zioten, ezin zutela kontratatu eta arrazoiak ere ematen zizkieten. Beraz, oso agerikoa da, eta batzu gainera larrutiko ordaindu dute, zer gertatzen den herri honetan, hainbat kasu salatzen direnean edo ustelkeriaren aurka borrokatzen denean. Beraz, eta ikusi da, orain arte ikusi dugu legebiltzarrean ustelkeriaren aurkako bulegoa sortzeko proposamena eraman izan dugunean, beti oso itxita egon izan dira, ez dute nahi izan mekanismoak jartzea horri aurre egiteko, horrelako kasurik ez emateko, eta gero ustelkeria salatzen duten herritarrak ere babesteko, eta hori onartezina da. Hori onartezina da. Eta horrek erakusten du ere politika egiteko modua batzuena zein da. Eta hori errotik aldatu behar da, eta iruditzen zait, herri honetan lan asko dagoela egiteko. Ze badirudi, mundu guztiak dakiela dagoen lagunen arteko sare klientelar hori eta nola jokatzen duten, baina gero badakigu ondo ere hori salatzen denean frogak bilatzeko zailtasun dauden. Neri tokatu zitzaidan pertsonalki, batzar nagusietan egon nintzenean Gipuzkoan, Bravo auzia, Bidegi auzia, bertan ibili ginen salatzen, hainbat lanketa egiten, Osakidetzako opeetan ere, eta badakigu zein zaila dan, salatzeaz gain, gero frogak bilatzea, ikertzea, aztertzea, orduan errekursoak behar ditugu horretarako, bulego indartzu bat behar dugu, eta behingoz horrelako politikarekin, hor politika bat dagoelako atzean, eta horregaitik, hortik dator, EAJaren, ez dakit nola esan, beraien balorazioak eta egin dituzten onartezinak eta ulertu ezin diren adierazpen horiek hortik datozela izan daiteke, politika eredu horrekin behingoz amaitu beharra dugu. Eta orain ikusiko da benetan, batzuek nahiz eta Urkulluk esan duen autokritika triste dagoela, orain eukiko du aukera legebiltzarrean ustelkeriari aurre egiteko bulego bat aurrera taratzeko. Orain ikusiko dugu benetan hitzetatik ekintzetara pasatzen diren, eta hemen tinkotasuna behar dugu guzti honi aurre egiteko. Uste duzue honek ondorio politikoak ekarriko dizkiola EAJari? Ez dakit zer esan. Esan dizudan bezala, ez da kasu bakarra, egia da tramarik handiena esanguratzuena izan dela. Ikusi zenbat urte 2009-tik, ahozko epaiketa 2018an hasi zen, ez baldin banago oker, begira zenbat auzi esan dizkizudan, eta ikusi zer gertatu den urteetan herri honetan, beraz hori herritarrak esango dute, zein politika eredu nahi duten herri honetarako,
ea betiko ustelkeria estaltzen duen, ustelkeriaren aurka egiten ez duen eredu horrekin jarraitu behar dugun, edo benetan ustelkeriari aurre egingo duen, horretarako errekurtso guztiak jarriko duen ereduari, eredu horretan defenditzen duen beste politika bat behar duen. Hemen gardentasun osoa behar dugu, eta zoritxarrez ikusten dugu gardentasun hori asko dagoela gardentasuna aurrera ateratzeko. Azken egunotan ere, zer esana eman dute sedizio delituaren erreformak, Puigdemonten sedizio delitu horren indargabetzearekin, eta baita ere Auzitegi Konstituzionalaren azken berrikuntza. Ez da, Konde Pumpido ezaguna buru izango duen Auzitegi Konstituzional hori, eta bere hitzak ere gogoan ekarriko ditu. Ez, autodeterminazio eskubidea eta independentzia guztiz debekatuta daudela, behin eta berriro errepikatuta, ez? Nola ikusten duzu hemendik aurrerakoa? Bueno, adierazpen horiek argi erakusten dute zein dan botere judizialaren rola eta betetzera datorren papera, ez? Badirudi horre egon zen magistratu bat, bestelako adierazpen batzuk egin zituena, erabakitze eskubidea, autodeterminazioa aztertu beharrekoa zela eta konplexua zela, baina Pompiduk berehala erantzun zion. Eta, ikusten dugu zein den Estatu Espainiarreko demokrazia eredua, eta ikusten da hor demokrazian sakondu beharrean, beti kontrako norabide horretan, estatuan dagoen status quo hori mantentzen saiatzen direla. Eta sedizio delituari dagokionean, hemen garbi ikusten da eztabaida desbideratu nahi dela. Hau ez da eztabaida juridiko bat. Hau demokrazia kontua da. Hau da, pertsona batzuek zigortuak izan dira herritarrei galdetzagatik. Hau da, demokrazia praktikatzeagatik. Eta hori ezin da delitu izan. Orduan, guk ez diogu zentzurik ikusten hau saiatzea esparru juridikotik honi konponbidea bilatzeko egin duten ahalegin hori. Hor ikusten da azkenean estatua egiten ari dena dela bere dituen bitarteko guztiak autodeterminazioari aurre egiteko, herritarrek erabakitzeko duten ahalmen horri aurre egiteko, berak dituen rekurso guztiak jartzen ari dela mahai gainean, ez? Eta pentsatzen dugu hori maila politikoan erabaki beharreko kontua dela, esandako hemen muina da herritarrei galdetzea. Eta iruditzen zaigu hori oinarrizkoa dela demokrazia batetan, eta norantza horretan joan beharko ginatekela, eta maila politikoan hitz egin, adostu eta konpondu. Indarkeria matxistak bestalde ere lerroburuetan jarraitzen du, emakumeen aurkako indarkeriak ez duetenik, eta honi aurre egiteko moduak aztertzen ari dira erakunde desberdinek. Zerkari du utz egiten? Gauza asko, hemen azkenean gaiak ez dira xinpleak, oso konplejoak dira, gero garbi dago ez, administraziotik, erakundetatik ere bultzatzen diren politiken eraginkortasuna ere, eraginkortasun horrek utz egiten duela, herritarrak, emakumeak ez daudela babestuak, eta horretarako dauden mekanismoak askotan ez beti berandu eta atzetik datozela, eta mekanismo horiek aurrea hartzeko izan beharko liratekela, eta nolabait indarkeria pairatzen duten emakume horiek salaketa jartzeko lasaitasuna izatea, babes bat izatea, eta ez momentu honetan dagoen ziurgabetasun kontestu hori horretan bizitzea, ez? Hor, iruditzen asko dugula egiteko, baita formakuntzan, heziketan, gizarte ereduan, ze badirudi momentu askotan ez, atzera egiten ari garen bezala. Beraz, iruditzen zait hor ere tinkotasun handiagoakin, eta batez ere gauza praktikoak eta neurri zehatzak behar direla, eta benetan erakundeetatik asko ere gehiago egin beharko litzatekela, bai segurtasun sailetik, bai emakundetik, berdintasun politiketatik, eta bar. Maiatzean etorriko dira hauteskundeak eta Euskal Herria Bilduren ekimenez lehendakaritzatik at egongo den iritzikerketa independenteen zentroa eratzea eskatu duzu, ez zergaitik?
Bueno, ikusten dugulako momentu honetan lehendakaritzatik bideratzen dela, lehendakaritzako konfidantzazko pertsona batek kudeatzen duela, eta badakigu azterketak eta iritziak eta nola azkenean sukaldatuak izaten dira, eta azterketa horiek erabiltzen dira iritzia sortzeko, eta iritzi horrek azkenean iritzi guztiak bezala, edozein tokietan ematen diren bezala, bere eragina daukaz, ez dugu ahaztu behar, azterketa horiek hautagaiak baloratzen dituztela, proiektu estrategikoen inguruan iritziak botatzen dituztela, orduan, bai pentsatzen dugu hori, beste sukaldatu gabe eta inoren interes politikoen baitatik kanpo kokatu behar dela, eta hori independentea izan behar dela, hortik egin dugun lege proposamena. Azkenik ere beste kontu bat, arlo politikoan, Brasilen izan dako estatu kolpe saiakera ere izan delako egunotan izpide eta lerroburuetan, aurrekariak ere egon badaude, Hego Amerikan bertan eta estatu batuetan ere. Uste duzu hauze demokraziaren igadura global baten pean dagoela? Hementxe bertan gertu ere ikusi dugu, estatu Espainiarren ere, gertatutakoa botere judizialak egindako maniobra, azkenean demokrazia herritarrak ikusten dutenean, beraien egoera gero eta egoera zaurgarriagoan, bai ekonomikoki, bai bizitza aurrera ateratzeko, beraien eskubideak kolokan, hor populismoak eta eskuin muturrak beti eskua sartzen dute. Horregaitik, importantzia handia eman behar diogu demokrazian sakontzeko mekanismoari eremu guztietan eta maila guztietan, ez maila gorenean bakarri, auzoetatik hasita, herrietatik hasita, herritarrak entzunez, herritarrekin lan eginez, eta hor, gauza asko daude egiteko, bestela gero eta arrisku gehiago daukagu demokrazia igatzeko, herritarrek politikarekiko atxikimendua hori galtzen joateko, demokrazia sostengatzen duten sistemarekiko, urruntze hori eta arrakala hori hor dago, beraz horri aurre egiteko beste norabide horretan indatu behar dugu, eta horre ere beharrezkoa izango da herritarrak ikusteko politikari guztiak ez direla berdina, azkenean funtzionario berdinak ez diren bezala, mediku guztiak berdinak ez diren bezala, hor benetan lan serioa egin behar da politikatik, erakundeetatik eta administrazioatik, zintzotasunez herritarrekin. Gauza bat ezin denean, argi izanez, ezin da eta honegatik, beraiekin lan eginez, beraiek entzunez, maila guztietan, eta pentsatzen dugu hor, asko dagoela egiteko. Rebeka Ubera, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko, beste behin, 11 telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko.